Nuevo Citrus Lift de Herbal Essence, con mandarina, lemongrass y aloe vera. ¡Sí! Champús y acondicionadores que te proporcionarán volumen y brillo extra. ¡A mí me ha funcionado! Nuevo Herbal Essence Citrus Lift, la forma más energizante de dar cuerpo a tu cabello. Kaixo, garatzen naiz eta beroa egiten du. Jarriko dut dentilagailua. Bosgarrena. Gaur, euskarako klasea bosgarrena emango dut. Etxeko tresnetaz hitz egingo dugu. Egun hauetan, ez dut bideorik egin, zerdikan oporretara joan naiz eta porraketan gero egon duna izalde marizetan, azketiko festetan. Hasiko gara euskarako klaseakin, sukaldeakin. Nola asko dien, hemen apuntatu ditut. 15 gauza. Bueno, sukaldean egoten dira mandolina, patata zuritzeko, sardexka, koilara, labana, zartagina, kazola, inbutua o embudua, iraztontzia, kolador, edalontzia, kortxoa kentzeko, poto ireke gailua, moko zabal ospatula, mozteko taula, irabi gailua, pixua edo balantza. Hoie dia, sukaldekoak, orain bainu gela. Belaki edo esponja, saboia, xambua edo txampua, hortz eskuila, horrazia, komuneko papera, hortzetako pasta, eskuila, toalla, lubrikatzailea, girotzailea, izpilua, zindegaia, hile lehorgailua eta hile bizatzailea. Hoie dia bainu gelakoa. Eta orain, logela. Oea, idatz maia, eserlekua, errezil o kortina, ordenagailua, prisa labandu, el enchufea, condoya. Muy importante, precaución en la cama. No, ahí lo dejo. La tapiz de la alfombra, orban o lámpara, hormako armairua, gau maila, telebista, irratia, apaltegia, estanteria, eta felpa dela pelutxeak. Orain, zumba, etxea erratzen pasatzen duzunerako. Gaurkoz bukatu da,
urrengo astean beste bideo batekin etorriko nahi, eta promozion unidental egingo dugu urrengo astean. Blancamiento gratis. Gustatu bane mazizute bideo hau, eman like, bitu nire bideoak ez galtzeko, utzi komentarioak hemen behian, nik denak irakurriko ditut, eta urrengo astean ikusiko gara. Adio!